horako ohitura sakon bati lagundu ahal izana. Zergatik Euskadiko Kirol Portuak esan zion baietz eman zitzaion aurrera horri, guretzako, gure eremuan nautika aixialdiko nautikaren eremu hori den, gure ildo estrategikoetako bat da emakumearen presentzia areagotzea nautika munduan. Itxaskirol, guztietan itxaskiroletan ikutzaigu maskulinizatuta dagoen mundua dela oraindik ere, eta gure asmo estrategikoetako bat hori da. Eta hor, eskaintza etortzaigunean, ez da zuzenki gurekin erlazionatu dagoen kirola bat, bai gure asmo horrekin zer ikusia duenak, emakumearen kirol praktikari lagundu nahi diogu. Beraz, ez genuen zalantzarik esan, emakumezko estropadari gure babesa ematerako oso pozik daude, espero dugu horretan laguntzea, eta estropada hau oso horrekaskatzua izatea. Gero ni badaukat ilusio berezi bat eta aipatu dugu. Ni Zumaiarra naiz, aurten Zumaiarrezko emakumeak izugarrizko temporada egiten ari dira. Uste dut benetako aukera bat dugula lehenengo aldiz euskaldun batzuk poltsako batera eramatekoa, eta benetzako poz izugarria izan dut, lehenengo euskaldunak Zumaiarrak izan dira. Beraz, ilusio, benetan, handia da, kasualidade, gara izan da, eta joanaren oso hori eta itxaropen hori azaldunak, eta ez dut, zuen baimenarekin korriz jantzia dut, nire gure horrela.